Zuekin errotik bikote akustikoa. ¿Solidad? Se lo lleven. Ya me voy. Bueno, ¿todo esto qué da? Lehenik eta gain igualtzaro begoaz, ez, sukaldari nazak. Zerretan zerrizita, garazi, endika, horrek bezareko guztia. Eta barrakaldeko jendea ibidean amaiak eta prestatzen, horrek guztia. Bueno, saiatu gara askotariko kantak biltzen, bale? Zaharrak eta berriak. Ikusten también alde dago la gente zaharra eta gente berria. Ea guztoko bizken, bai, lagundu,
oskorrekin jarrituko dugu.
Azken aldia bezala, egia baizazo
Oskarri gota gantu Thank you.
Está caliente, la vida está caliente ya. Agradecer
Thank you.
Pasatzen. Nabikiako gozatzen, bai. Pasote. Pasote. Dios. La vuelta. Vamos.
Benetan bikaina izan da, eskaini duten kantu afaria, oso ondo pasatu dugu, koreografiak eta dantzak egin du. Eta betiko moduan, gure ekitaldian parte hartzen duten guztiei, gure esker ona agertzeko opartzu bat egiten diegu, guztia enteratzen. Autografoak sinatzen ari dira guain. Eta gure jaialdian irudikatzen duen iruditsua, oparituko dugu, zizkinatzua. Parte